gaur bertso eta etorri naiz. Funtsezko arrazoi bat iruditzen zait, giza eskubideak besteik ez dira azken batean, eta uste dut hori mendeku eta gorroto klase guztien gainetik daola, eta uste dut gaur bezalako, bueno, kulturfesta, humorian oinarritutako kulturfesta batek, ba eredu eman dezakela hortako, ez? Iba Zubeldia naiz, eta etorri gehalizatzatik txarrakakin, ba, jotzea. Ba, iruditzen zaigulako, ba, parte hartu beharrekoa edo. Juan Mari Iparragirre naiz, eta Erezargi abesbatzako zuzendaria naiz. Nik uste dala momentu bat, eta gurasoak eta sufrimen handia eramaten duenak, eta bada momentua ba, bukatzeko. Lehen nago bukatu behar zana, zetako lehen horrela irutzen zitzaien motiboak lege hori jartzeko, nik uste, hoi gelditu dala arrazoi gabe, espaldi honetan. Ni nire alias naiz, anotakoa naiz eta saioa edo ekitaldia aurkeztea etorri naiz Xabi Fernandezekin batean. Horrelako ekimen guztitara animatzeko eskatuko nioke jendeari gehien bat, ikusten nahi galako egoera dela medio herritarrek hartu behar dugula ba, testigua edo eta guk bultzatu behar dugula ba, hemen dikaurrera ba, politikariek edo dagokienei behintzat, bueno, beraiek behintzat arditzaten beharrezko erabakiak eta hau guztia ba, soluzionatu dezaten. Kaixo, ni Xabi Fernandez naiz eta ba, gaur kontan etorri naiz pixkat ekitaldia aurkeztea edo pixkat antzerki pixkatik ja, ze hori tokatuko zaigula uste dut. Nik uste tren hontan denontzako leku da hola eta hoize, ba, gonbidatzen dutela jende guztie tren hontara igotzea eta ea denon artean, ba, tren honen zaratakin ba, norbaiti aiatzen zaion ba, soinu hoi, trenan soinu hoi eta behar dien neurrik hartzen hastegean behinkoz. Amaia naiz, alurtantza taldean izenen dantzaitea etorri naiz. Eta ba, olako ekimena behar dira bai, preso gaixo, bai eslarik eta etxe ekartzeko herria. Kanpon gaudenok erakustea barrukoi behar diteula eta bere gabe ezin deula herria baurra. Gixane naiz, eta nator alur dantza taldetik, ba, dantzaitea. Ekimen honetan ibitzen zait, ba, alaitasunez hartu barreko puntu bate baita behiratu behar deula. Eta azkenen egoerak behar du baita olako ekimena. Nire izena Jone da, eta ni poema matxo bat idatziet, eta hori rezitatukoet alur dantza taldeko dantzaik eguen bitarten. Bakoitzak aldeun eurrin dakigunetik jarri ezkio, ba, denan arte egin beharreko lan bada, olako gauzak oso importante die. Denen gure egunerokotasune presente hon behartun gai badelako, eta ba, nire apoioa edo emateko ez da. Aurrak gaude ere kartzelan, bai. Eta aurrek ere jasaten dute eta sufritzen dute dispersioa, eta haiekin nahia familia. Bai. Horregatik gaude guen den ere, bai. Dispersioari dibertsuarekin aurre duteko. Hori da. Danak zatozte igo trenera. Hoixe, hartu bagoia eta etxera ekarriko ditugu dena. Eta ara, begira ze jendetza etorri da, aldagelarik libre ez eta alako. Kotxe horretan gila joan da! Komunean, ari gara aldatzen! Eta hogeita mar segundu horretan gila joan da segun!